zure alde egingo, baina norela ezen gehiago zoria izango, baina norela ezen gehiago zoria izango, eta ni zoria nuen maite, eta ni zoria nuen maite. Argi eta garbi esaten dugu, salbuespenezko espetxe politika aplikatzen ari dela oraindik ere, eta honen adierazle erabiltzen dituzten legeak ditugu. Legeria penal sustantiboa, zigor kodearen bitartez alegia, espetxeen lege organiko orokorra, presori modu esklusiboan atok aplikatzen zaiena, eta zigorrak betetzeko kontrol judiziala entzutegi nazionalaren bitartez. Eta horrekin batera ez da oraindik amaitu urruntze politika. Gradu progresioi dagokionean, gai honetan oraindik ere salbuespena nagusi dela esan genezake. Kondenaren erdia bete duten euskal preso guztiak egokiak dira beraz, 3. gradua eskuratzeko, eta erdia askatasuna erdiesteko. Baina hala ere, behin eta berriz esaien ematen. Datuei dagokionez, 2022ko otsailetik gaur arte, fiskaltzak progresioaren aurka helegitea jarri ondoren, SS-ek 3. gradua atzera bota eta 2. gradura itzuli diren presoak eta SS-ek gradu progresioa onartu diren pertsonak sartuta 32 preso dira. Onartezina da 500 kilometrotatik goragoko distantzian dauden epai eta fiskalek erabakitzea preso hauei dagokiena. 16 urte igaro dira abiadura handiko trenaren obrak hasi zituztenetik, eta HT-an erakundek ezarritako dirua handituz joan da. Dagoeneko azpiegitura horren gasto 5.000 milioi euro ingurukoa da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Gipuzkoako zatearen lanez Euskal Trenbide sarea arduratzen da. Ezkeoko geltokiaren kasuan, eraikuntza Iparragirre eraikuntza lanak enpresari esleitu zitzaion 2021ko martxoaren 21ean, ia 4 milioi euroren truke, eta 9 hilabeteko exekuzio epearekin. Bere obrak amaitu da izan beharko luke. Otsailean bukatuta egon behar zuena irailera arte atzeratu zuten, baina oraindik ez daude amaituta azken txosten ofizialaren arabera. Iñaki Arriolaren saiak adierazi du enpresari 2 luzapen onartu zitzaizkiola, bata 2022ko urtarrilean COVID-a justifikatuta, eta bestea ekainean Errusiako eta Ukrainako gerragatik materialik ez zuela argudiatuta. Lanak irailaren 27ko amaituta egon behar zuen. Kontua da 2. luzapena eman eta hilabetera Euskal Trenbide sareak kontratua etetea erabaki zuela. Kontratua bertan behera uztea erabaki du, izan ere ez du uste martxan jarriko denik gutxienez 6 urte barru arte, eta kontserbazioa orduan bukatza baino garestiagoa izango litzateke.
Azpiegituraren zatirik garrantzitsuena amaituta dago, baina geratzen denak eskatzen du gutxienez 6 urtez mantentze lanak egitea, eta horrek 1,55 milioiko kostua izango luke. 6 urtez martxan jartzeko lehenengo eguna 6 urte barru izango dela uste baitute. Horrek 2028aren amaieran jartzen gaitu. Baliteke halaber, azkenean Nafarroaren eta Euskaliaren konexioa Gasteizen zehar egiten bada inoiz ez funtzionatzea ezkiokoak. Arabako Foru Aldundiak tarifak izoztuko ditu eta Foru Garraioko Bariak bultzatuko ditu 2023an. Prezioen igoera orokorrarenen egungo egoeran Arabako familien ekonomia arintzea eta garraio publikoa sustatzea dira erabaki horren helburu nagusiak. Bide azpiegituren eta mugikortasun sailak aurrekontuen aurkezpenen testu inguruan euren aurrekontuen proiektua azaldu du Carlos Ibarluzea diputatuak. Aurten 7,3ko igoera izan du proiektuak, 2022ko aurrekontuekin konparatuta. Foruko garraioari dagokionez 85ko igoera izan du. Establecer un descuento que puede llegar hasta el 50% con la tarjeta VAT, implementando a lo largo del año los cambios tecnológicos para establecer un sistema de descuento progresivo en las tarjetas VAT personalizadas y premiar así a las personas viajeras frecuentes. Diputatuak azaldu duenez, politika hauek eraginkorrak dira eta garraio publikoaren erabiltzaileen kopurua handitzen du. Besteak beste adierazi duenez, Alababuzen lineetan irailean eta urrian 50% deskontua aplikatu den hilabeteetan hain zuzen ere, bidaiarien egoera 25%koa izan da. Gaur-gaurko Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 4 parke eoliko daude martxan, eta beste 12 izapide administratiboan Statkraft Norvegiako enpresak jarren dituen beste bi proiektuak aintzat hartu gabe. Arabaren kasuan 9 eremutan eraiki nahi diren 13 proiektu eoliko daude mahai gainean, eta Eusko Jaurlaritzak uste du Azazetan eta Labrazan aurreikusitako parke eolikoak 2025an egongo direla martxan. Hala adierazi du Inigo Ansola Energiaren Euskal Erakundeko zuzendari nagusiak. Hain justu Energiaren Euskal Erakundeak eta Iberdrolak osatzen duten Aixeindar erakundeak epe laburren ingurumen inpaktuaren baimenak lortza espero du. Helburua 2024an obrekin hastea da, eta behin hasita 6-7 hilabetetara amaituta izango liratekeela adierazi du. Gogoratu behar da joan den azaroaren 10ean Labrazako administrazio batzarra parke eolikoaren aurka agertu zela, eta ohartarazi zuela industrializatu nahi den eremua lurzoru urbanizaezin gisa katalogatuta dagoela, bere balio naturalagatik babes bereziko eremuaren kategorian, baso balioagatik eta oiongo azaleko urak babesteko eremuagatik. Salatu zuten Labrazan autokontsumo energetikorako bidean teilatu batean eguzki plaka bat jarri asmo zutela, baina instalazio hori ukatu zitzaiela, eta aldiz enpresa bati baimen eman zaiola 8 aerosorgailu instalatzeko 30.000 etxe baino gehiagorako energia ekoizteko. Herrien bizitza eta demografia are gehiago baldintzatuko duen proiektua dela deitoratu dute. Araba Bizirik plataforma ere proiektu horien aurka agertu da, eta larunbat honetan mahai inguru bat egingo dute Gasteizen, berriztagarriak zein irizpideren arabera, erronkak eta erantzunak landa eremutik lelopean. Larunbat arratsaldean 200 metroko haize sorgailu batek zelako eragina izan dezakeen islatuko dute Gasteiz erdigunean Andre Maria Zuriaren plazan. Bizkaiko metalgintzako 5 eguneko greba deialdiak indarrean jarraitzen du. 18. bilera akordiorik gabe bukatu ostean. Urruti, oso urruti gelditzen da oraindik erosmen ahalmena metalgintzako langileentzat eta ezin dugu holakorik sinatu. Hortaz, datorren astean 5 greba egun ditugu deituta eta horretara goaz. Batzarrean jarrerak hurbildu ziren, baina ezen nahikoa izan lan hitzarmen berria adosteko. Izan ere, FBMek baztertu ditu sindikatuen ustez, baldintza atzerakoiak direnak. Hala ere, patronalak oraindik ez duela bermatu kapilaren araberako soldata igoera nabarmendu dute sindikatuek. Mantendu duen soldata proposamena mantendu zuen berdin, eta beste eskaerei erantzunik emon gabe. Hala, naiz eta elementu atzerakoiak kendu, ez dituela aurrera pausoak mahai gainean jarri ohartarazi dute. Gauza bat da atzera
pausuak kentzea, eta beste gauza bat da, ez jartzea mai gainean beste aurrera pausu batzuk beste eduki batzuetan. Esate baterako subrogazioa, lizentzietan, lanaldian, orduan guk beti esan duguna izan da, bilatzen duguna da akordio bat aurrera pausuekin. Zera pauso batzuk kendu zituen, baina aurrera begira ez zegoen ezer hitzarmendu sinatzeko. LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek osatzen duten plataformak beste mugimendu bat egin zuen. Hau da, lanaldia murrizteko eskaera leundu zuen. Alabaina patronalak ez zuen begionez ikusi kapiaren araberako soldata eguneraketak mantentzerena. Beste data barik, gogoratu genion patronalari bere eskuetan dagoela, akorde batera heldu nahi badu eta edukia jartzen baditu mai gaina, deitxoko. Elak bere aldetik beste eskaera bat egin du. CDMek azken aukera galdu zuela atzo, hurrengo gazteko grebak ekiditzeko. Hala momentuz greba deialdiari eutzi diote eta ikusteke dago asteon bi aldeak berriro biltzen diren. Gervasio Santzezen erakusketak amaitu gabeko 40 istorio islatzen ditu. Istorio garrantzitsuak, emakumeek gatazka armatuetan bizi izan dituzten indarkeria kontatzen ditu, hain zuzen ere. Istorio horiek agerian uzten dute bakea lortu izan arren, indarkeria amaitzeko ezinbestekoa dela genero ikuspegia aplikatzea nazioarteko gatazken konponbideak bilatzean. Emakume eta gizonen arteko berdintasunaren alde. Emakumeek desberdinkeria larria pairatzen dute planeta osoan, eta desberdinkeria hori areagotu egiten da gatazka armatuetan. Gervasio Santzezen erakusketak argazkien bidez gerretako biktima zibilen istorioak aldarrikatzen ditu, eta erakusten du gatazkak ez direla amaitzen gerrak amaitzen direnean. Gervasio Santzez kazetaria da eta haren lanak Heraldo d'Aragon egunkarian argitaratu ohi dira. Dozena bat argazki libururen baino gehiagoen egilea da, eta gainera jaso dituen sari ugarien artean 2009ko argazkigintza sari nazionala nabarmentzen dute. UNESCOren bakearen aldeko ordezkari berezia da 1988tik, eta 2011an elkartasun sozialaren ordena zibilaren gurutze handia eman zion estatuko gobernuak. Erakusketa abenduaren 11 arte ikusgai izango da Montermoso kulturunean. Gabi 8 urtetik 13 urtera izeneko filma azaroaren 25ean estreinatuko da.
Izan ere, Gabi pelikula Zine Euskadiren Zinema Euskaraz ekimenaren eskutik iritziko da Euskal Herriko zinema aretoetara ostiraletik aurrera. Suedia eta Norvegian ekoiztutako filma 8 urtetik gorako haurrentzat zuzenduta dago. Gabik Gabi, baino ez du izan nahi. Nire izena Gabriel Jude Fletcher. Batzuetan ondo dago desberdina izatea. Batzuetan bai eta beste batzuetan ez. Baina ez da inerraza. Gabi ezberdin sentitzen da. 8 urte ditu eta orain arte gauzak argi eta garbi ezatea ez da inoiz izan arazoarentzat. Familia herri txiki batera bizitatzera joaten denean ordea eta nerabezaroa azaltzean gauzak aldatu egiten dira. Ondo geratzen zait? Bai, baina mutila ematen duzu. Eskolan mutilak bezalakoa naiz. Mutilen arropa jantzen dut. Orduan, mutila naiz? Kaixo, gaur Uarte ezagutuko dugu. Bazatozte? Guazen! Kantamañanas festivala antolatzen dugu. Ormairu diena, Uarten gainera pila badaude. Hori da. Aritz, non gaude? Bueno, Uarten. Uarten, seguro. Uarteko enparantzan nagusian, ez? San Juan enparantzan. San Juan enparantzan. Bai, hau da gure udaletxea, nahiko itxurosoa, ez da? Bai. Ezaguna alda Uarte baratzen gatik edo? Hombre, bai, Uarte betidanik baratzak oso garrantzitsu handikoak izan dira. Begira da berdintasun elkartea. Berdintasun elkartea? Uarteko elkarte bat. Bai? Eta begira berdintasuna antolatzen ditu inauteriak, Uarteko inauteriak. Erdiz bizirik 2006 urte inguruan sortutako plataforma bat da. Magnes Itarde Navarra enpresak Baztaneko erdiz eta Saioa mendien inguruan meategi ireki bat sortzeko proiektua baitzuen eskuartean, bertatik magnesita ateratzeko hain zuzen ere. Erdizko bazkalekoa, Baztango 3 bazkaleku eta komunaletako bat da, eta handiena da. Aldi berean, bazkaleku komunal hau, Nafarroako bazkaleku hoberetakoriko bat ere bada, aurtengo udan ikusi ahal izan den bezala. Nafarroako bazkaleku bakarretako izan delakoz, Hazienda udaguzian egon ahal izan dena urakin eta jatekoakin. Aipatu ekologikoan izenpetua dagola, eta Natura 2000 sarearen baitan dagoen ze kaldude, mendi eremu babestuaren baitan dagoela.
Baztaneko poblazio aktiboaren 7% baserritarrak dira, eta erdizko bazkalekura 80 familia inguruk eramaten dituzte haziendak. Beraz, Baztaneko bazkalekurik onena desagertuko balitz, Baztanen oraindik ere pisu handia duen lehen sektorean zuzenean eragingo luke. Haunitzek lehenbiziko sektorea utziko lukete, baserria utziko lukete, eta horren ondorioak izanen ziren tokiko ekonomian arrastxarrak. Zerengatik, 80 familia horietaik haratago, 80 familia hauek mantentzen ditugulako hemengo tailerrak, ostatuak, kooperatibak, burdindegiak, eta luze bat hortaz. Gainera kontuan izan behar dugu, Baztango tokiko ekonomia autonomo edo enpresa txikien arteko harremanetan oinarritu dagoen landa eremuko ekonomia tipiko bat dela, eta dudik gabe lehenbiziko sektoreak entzen baldin badiozu, Baztango ekonomian kalte ikaragarria suposatuko luke. Magnesitas Navarraren harrobiak ondorio negatiboak eragingo lituzke tokiko ekonomian erdiz bizireken ikuspuntutik bai, baina baita ingurumenean ere. Badiren landa eredi eta animali pile bat babestekotan babestuek daudenak, kriston kalteak hartuko zituztela, bai? Bai, parajean baita ere errepidean nahi den kalteekin, bai? Errepide inguruen ere oian handie dago, eta hor ere badiren errekak eta oianak ere kriston kalteak hartuko zituzten. Kontuan edukite gainera inguru hortan, Erneko Grendo bezala erditz saioa inguru hortan, Baztango herri haunitzetako urriturriak daudela. Erdiz ingurua babesteko borroka ez da eren egun hasi. Izan ere, 20 urte inguru daramate Baztandarrek harrobiaren proiektua saiestu nahian. Historia luzea da, Enekoia kontatu du, zundaketa batzu 2002 urtean, plataforma 2006 urtean sortu zen, gero herritarren mobilizazio esker atzera bota zen, gero Zilbetire gantzen Magna ere mehategi egitasmo bat izan zuen, ere paitegiak atzera bota zuten, hortaz aurrekari legal bat dago zeinek erraten duena proiektu ilegala dela eremu babestu batean. Ondotik berriz ere Baztanera bueltan heldu dira, baina oraikoan diferentzia da udalez gaindiko eragin plan sektorial bezala tramitatu nahi dutela. Hau da, tokiko instituzioen gainetik pasatu eta Nafarroko gobernuan registratu proiektua eta garbi errateko proiektua inposatu eta lurrak espropiatu nahi dizkigutela. Hortarako bide administratiboa jarraitu behar da. Lehenik foru intereseko proiektua izendatzea eta ondotik udalez gaineko plan sektorial bezala tramitatzea. Nafarroako gobernuari dagokio. Tarte hortan eta kusita enpresan edo multinazional honen intentzioa dela tokiko instituzioa gainetik pasatu eta proiektua inposatzea Iruñetik, lehenik eta behin, udalak eta batzar nagusiak herri galdeketa eskara baten zuten parte hartze lege orokorrai dagokion legea segituz, eta hau Madrilgo ministroen kontseiluak debekatu zuen. Horai dela hilabete batzuk. Orduen hau ikusita, ondotik Baztango batzar nagusiek, dela Baztango lur komunalen kudeatzeko instituzio betikoa bengoa Baztangoa, erabaki zuen pausu bat eman eta herri galdeketa bat antolatzea aroztegiako gaiakin intzen bezala. Eta hau ere, Espainiako gobernuak debekatu zuen. Horren ondotik, herritarren hitza kontuan hartu gabe proiektua inposatu nahi zitzaiela ulerturik, herri galdeketa bat egitea erabaki dute Baztango 15 herrietako 14 alkatek, bakoitzak bere herrian. Lurraren okupazioa Magnari ematearen alde edo kontra dauden galdetuko diete Baztandarrei. Ekainaren 13an zendu zen Iñaki Añua, jazaldiaren 40. edizioa ospatzen ari zenean hain zuzen ere. 40 urtez antolatu eta zuzendu du festivala eta mundu osoko jazz musikari onenak ekarri ditu Arabako hiriburura. Añuak Gasteizko domina jaso zuen hiriburuan egindako ekimen guztiengatik, eta ez hori bakarrik festivalaz gain antzinako musika astea eta Baskonia taldearen sortzailea izan zen. 40 urtez jazz jaialdia antolatu eta zuzendu zuelako, gure hiria nazioarteko jazz munduan jarri zuelako, eta azken finean ere izan dugulako aukera paregabea Gasteizen jazz munduan dauden musikarik onenak entzuteko. Hurrengo azaroaren 22an bere omenaldia izango da.
Musikariaren zaindariaren eguna dela eta Gasteizko udalak eta bere familiak antolatu dute ospakizun berezia. Billazuzo jauregian izango da ekitaldia eta ondoren Wynton Marsalis trompetista ospetsuak kontzertu berezi bat eskainiko du jauregiko terrazatik. Horrela gasteiztar guztiek ikusteko aukera izango dute Aiots plazatik. Nunca pensé que estaría aquí frente a vosotros, ocupando el lugar de mi padre. Y también agradecer a Wynton Marsalis, que en cuanto supo que mi padre se había muerto, no dudó ni un momento en decir, si le hacen algo, quiero estar allí. Arratsaldeko 6etan Billazuzo jauregian izango da ekitaldia eta kontzertua. Añoaren lagunak, familia eta musikari asko hurbilduko dira omenaldi honetara. Egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu eta horretarako gaurkoan gurean daukagu Bea Zeber, nahizen adingabe transexualen familien elkarteko bozera maila da bera, eguerdion. Eguerdion. Madrilgo trans legea onartzeko atzerapenak egon badaude, nolabait politikoki adostasun falta badagoelako, nola ari zarete bizitzen prozesu guzti hau? Lehendabizi, harriduraz, alde batetik trans legea deitzen zaio, ez da trans lege bat, gobernu akordioan adostu bazen ere bi lege egongo zirela, LGTBI lege bat eta trans lege bat, hau esen bete, hau da, lehendabizi jakin behar dena, gobernu akordio hori ez zela bete, eta trans legearen proiektua bertan bera geratu zen, eta hasieratik LGTBI lege horretan sartu ziren transexualitateari buruzko puntu gutxi batzuk. Ni egon nintzen ministerioarekin, Irene Monteroren ministerioarekin lanean egon zan mai horretan, egin genuen zirriborro bat 53 foliotakoa, translege hori aurrera ateratzeko, eta gero bertan bera geratu zen proiektu hori, eta hortik 3 folio hartu ziren eta LGTBI legean sartu. Beraz, lehendabizi, harriduraz, zelan, translegea gora, translegea bera, ze aldaketak ekarriko dituen, eta egia esan, oso gauza gutxi aurreikusten dira, gauza gehienak baztertu egin ziren, eta LGTBI lege horretan sartu diren puntu bakarrak teari bereziki dagozkionak dira alde batetik kirolaen arloko zeozer oso gainekoa, eta erregistruari buruzkoa. Beraz, gaur egongo 2007ko erregistruaren legea modifikatuz, lortu zen, printzipioz jarri dana hormai gainean, beraz, ez da ere kriston aldaketa sakona, ez? Dena den lege berri honek ere ekarriko lukeena da eraldaketa terapien debekua, orain arte ere egin direnak, pertsonen sexu orientazioa, sexu identitatea edota genero adierazpena aldatzeko terapia horiek, orain arte egindakoak aipatu bezala, zer suposatzen du aldaketa honek? Bai, esan bezala horiek dira, orokorrean LGTBI sigla guztiei dagozkien neurriak, zigorrak ez dakiz eta gorroto delituen arautzea eta hori dana, eta hor barruan adibidez, terapia horien debekua. Aldez aurretik ere ez dira onartuak izan nolabait, eta pentsatzen dugu
Ego Ameriketik datorren zenbait erlijioen edapena dela eta hori ere edatzen ari zela. Lehen atzera egindakoa aurrera doala, ez? Nolabaiteko joera horretan, emoten ari den joera horretan, evangelistak edo, erlijio horietatik, ondoritzen, horren edapenaren ondorioz, ez? Orduan ondo daoela arautzea, ondo daoela beti araudi bat eukitea horrelako gehiagikeriak gerta ez daitezen, baina beti esaten duguna da horrez gain, edo paraleloan, heziketa behar dela. Orduan, beste lege batzuekin ikusi dugun bezala, alderdi punitiboa ez dela nahikoa, eta heziketa behar dela. Orduan, hor azkenean beste urratz bat falta dela, eta lan gehiago behar dela sexu heziketan eta orokorrean. Adingabeen kasuan, zer planteatzen du lege honek? Aurrera pausuren bat ekartzen du? Ez, atzera pausua dakar, gure kasuan behintzat, kontuan izan behar dugu, guk lan egiten dugun esparruan, Nafarroan eta Euskal Autonomia Erkidegoan guk baditugula gure legeak. Eta gure legeek arautzen dute hezkuntza arloa, gizarte arloa eta osasun arloa. Guk baditugu eskuduntzak arlo horietan. Madrilen menpe geratzen zaiguna, arautu gabe geratzen da, baina adingabekoei dagokienez Madrilen menpe erregistroa baina ez da geratzen. Pentsa, gaur egun adibidez Euskal Autonomia Erkidegoan badago dekretu bat 2015 edo 2016tik baimentzen duena izena eta sexuaren aipamena aldatzea 4 urtetik aurrera. Eskuduntzak ditugun arlo guztietan, beraz, gure aurrek badituzte datu guztiak aldatuta eskoletako zerrendan, osakidetzako txartelan, kiroldegiko karnetan, leku guztietan. Eta ze gertatzen da? 14 urtekin derrigorrezkoa denez, agiria ateratzea, adin horretara iritsita, badagoela 2019ko uztailetik, Auzitegi Konstituzionalaren sententzia bat esaten duena, 2007ko lehen aipatu dudan erregistroaren legea konstituzioaren aurkakoa dela, adin txikikoak kanpoan uzten dituelako. Orduan, sententzia horretan ezartzen dira bi irizpide subjektiboak noski, direla, transexualitate egoera iraunkorra eta heldutasun nahikoa. Ze gertatzen da, honek jurisprudentzia sartzen duela eta geratzen da pixka bat epaileen esku interpretazioa. Gure kasuan, Nafarroan izena eta sexu aipamenaren aldaketa baieskua moten nahi dira 4 urtetik aurrera. Orduan, erregistroan ere aldatzen ari gara. Euskal Autonomia Erkidegoan gutxi gora bera 11 urtetik aurrera. Lege hau aurrera ateratzen bada, oraintze bertan dagoen moduan 12 urtetik aurrera izango zen eta prozesu judizial baten ondoren, edo 14 urtetik aurrera, beraz, atzera pausua izango litzateke. Baina ere gehiago, PSOEk aurkeztu duen emendakina aurrera ateratzen bada 16 urtekin izango da. Eta hor ez da egongo interpretaziorako lekurik. Orduan, bai ala bai itxaron barko dugu. Orduan, gaur egun, Iruñako ume batek 4-5 urtekin aldatzen du bere erregistroan, bere jaiotze zera, eta itxaron barko luke 16 arte. Orduan, gaur egun dagoen moduan, guretzako, gure esparruan eta adintzakikoei dagokienez, atzera pausu handia izango litzateke. Ze gertatzen da, guk ere elkartasunagatik, legeak ez dituzten eskualdekin, nolabait elkartasunagatik, nahiko genuke eure be araudi bat eukitea. Edo 18 urtetik gorakoek aurkeztu behar ez izatea txosten medikurik, edo tratamendurik bai ala bai hartu behar ez izatea. Baina gure arloan atzera pausua izango litzateke. Horixe da zuen kezka nagusienetako lege honi begira? Bai, noski. Alde batetik badagoela lege honek sortu duen iskanbilak atea zabaldu dizkiela gezur askori, ez? Orduan, batean hasi asmatzen legeak ze suposatuko duen, eta zer den, eta hau eta bestea, eta harriduraz jaso dugu zelan, zenbait komunikabidek ahotsa eman dizkien, ez? Nolabait adierazpen askatasunaren izenean, baina deigarria da, ze adierazpen askatasunaren izenean inoiz ez ditugu ikusi
komunikabide horietan, ez dakit, homosexualitatearen aurkako iritziak, ez dakit, arrazakeriaren aldeko iritziak, baina kasu honetan bai, ez? Orduan, alde batetik, zez jakintasun handia dagoen, horrelako gezurrak hainbeste leku topatzeko, eta beste alde batetik, sortu den izkanbila, guk kontuan izan da, hori guztia araututa daukagula, eskuduntzak ditugula. Eta erregistroan izen aldatzea garrantzitsua da noski batez ere, nagusi hitzuagoa dienean, zazkin finean azalpenak eman behar dituzu zure dokumentazioa aurkezten duzunean. Baina dokumentazioa aldatzea, ala ez aldatzeak, ez du egingo pertsona bat izatea bera dena, ala ez, ez? Hau da, aurra hauek edo gazte hauek bizi dira, diren bezala, daukaten izenarekin, eta euren identitatearen arabera, nahiz eta karnetan beste gauza bat jarri, eta Euskaldunok ondo dakigu horretaz, ez? Orduan, zelako iskanbila sortu den, ez? Nolabait, izen aldatzen badiegu, edo sexua aipamen aldatzen badiegu, ez dakit mundua eroriko da, ez? Ez jakintasuna dagoen atzetik. Arau ez ari garela, Euskal Autonomia Erkidegoan ere ontzen ari da, horrelako lege bat, zein norabidetan doa? Badakagu 2012-tik lege bat, bere garaian aitzindaria izan zena, baina zaharkitua geratu dena. Orduan aurrera atera genuen 2017an Nafarrokoa, oso lege ona izan dena, horren gainean gero garatu direla Errioxakoa, edo Kanarietan ere gauza bera egin dute zeukatena berriztu, orduan Nafarroaren hildotik gauza bera egin genuen eta hemengoa berritu, ez? Arazoa izan da, Nafarroan oso ondo egin izan dela lan elkarte guztien artean eta adostasunak eta oso giro honean eta aurrera atera dira gauzak adostuz, hemen ez da inerreza izan. Eta hortze dago, baina bagenekien eta hola izan da, estatuko iskanbilak kalte egingo ziola. Lege honen moldaketan nolabait 2019an egon barzan onartuta. Baina, kontu politikoak zirela eta estatukoa hor zegoela eta itxarotea hobe esala pentsatu zuten eta, pixka bat, baretuko zelakoan eta alderantziz izan da, ez? Areagotu egin da iskanbila, orduan horrek oztopatzen du. Zein aldaketak argi beharko luke? Batez ere, oinarri bat jarri, benetan, naiz eta legea oraindik onartuta ez egon, garatzen ari diren zenbait aldaketentzako, adibidez hezkuntza protokoloa berritu, osasun arreta berritu, nolabait despatologizazioaren bidean, psikiatria kendu eta beste arreta mota bat emon, Nafarroan egin den bezala, horrelako, praktikan, horrelako urratsak emotea bereziki, eskoletan adibidez irakasleek formazioa jasotzea kasuak euki ala ez euki, gaur egun hori da daukagun arazo handi bat, eskoletan kasuak agertzen dira eta irakasleek esatu dute ez daukatela formaziorik, ez dakitela zelan aurre egin eta bapatean aurkitzen dira egoerarekin, orduan aldez aurretik jakin barko zan, baina aldez aurretik jakin barko zan irakasleen partetik baita adintzikikoekin lan egiten duten profesional guztien aldetik. Kontutan izan behar dugu, errealitatea ez dela ikasten ez psikologia karreran, ez magisteritza karreran, ez da medikuntzan ere. Orduan, ez jakintasun horri, muga jartzeko ere, pixka bat nolabait edukietan hezkuntza kurrikulunetan sartzen joan barko zan, Naizen aipatu dugu, adingabe transexualen familiekin lan egiten duen elkartea da, hezkuntza alorra aipatu duzu esaterako, zenolako egoerak bizi behar dituzte adingabe transexualek beraien egunerokotasunean, ikastoletan edo eskoletan, medikoaren gana joaterakoan, zenolako egoerak topatzen dituzte? Begira, errealitate oso anitzak bizi ditugu. Izan daitezke, imaginatu, 4-5 urtekin adierazi eta entzun eta onartuak izan diren aurren kasuak, bapatean familian babesa, inguruan babesa eta errastasunak dokumentazioa aldatzeko eta dana egiteko, eta beste aur guztia bezala hasten nahi direnak.
Eta alako kasu, zorionez, alako kasu gero eta gehiago ditugu. Eta beste muturrean, eukiditzakegu, etxean onarpenik ez dituztenak, bulina jasotzen dituztenak, arazo pilo dituzten gaztea bereziki, ez? Orduan, bi muturroien artean denetarik dago. Ona igo baino lehen, justu ikastetxe batetik jaso dei bat, esan ez zelan aur bat dakaten eta PT-ari edo orientatzaileari esan dio neska dela, eurek zenbait seinale ikusten zituzten, eta gurasoak ez daudela prest onartzeko, orduan eskolak ezin du ezer egin. Hori ere, egungo protokoloa nolabait egokituz lortuko genuke hor ere esku hartze bat egotea eta nolabait bitartekaritza lan bat egitea edo gizarte zerbitzuetatik edo dena delakoa pixka bat ulertarazteko identitatearen ukapenak garapen psikologiko eta sozialean kalte oso larriak ekar ditzakela, orduan tratu txar mota bat dela. Horrelako egoerekin topatzen dira ikastetxetan eta ez dakite zer egin dezaketen, zerrez, zela lagundu, oso mugatuak daude, egia da, baina ez jakintasunak gainera, oztopoak jartzen dizki, naiz eta beste batzuetan adibidez, familia ere eskutik joan, baina pentsa behar dugu familiak ere ez dakiela. Askotan familiek ez dakite ez da eskubideak dituzten. Eta emoten du izen aldaketa bat eskatzea eskolan, mesede bat eskatzea dela, eta eskubide bat da. Orduan, ez dauenez, ezagutzarik gaiaren inguruan horrek ekartzen dizkigu oztopo asko. Eta bereziki ikusten duguna da, orain nolabait Europa osoan edo ez dakit mundu mailan ezatea, baina eskuinera emoten ari dan joera hau dela eta gazteen artean ere ikusi da matxismo egoera batzuk. Ez dut esango zabaldu direni, baina bai agertu direla eta gauza bera gertatzen da transfobiarekin. Bapatean, sortzen dira horrelako taldetxoak, nolabait irainarekin edo bulinarekin edo gora datozenak, baita komunikabideen bitartez zabaldu diren gezurra hauei esker egalak eman zaizkielako. Hori hor egon da beti eta nolabait baimendu zaie. Orduan horrelako egoerak gero eta gehiago ikusten ditugu. Aipatu duzu ere batzuetan gurasoak direla errealitatea onartzen ez dutenak, ez? Oso gogorra izan behar du hori ume batentzat, haur batentzat, nola lan egiten da kasu horietan? Gurasoek ez badut entzun nahi, guk ezin dugu zer egin. Azken finean gu guraso elkarte bat gara. Orduan, hasieran sortu ginenean, saiatzen ginen, norbaitek eskola batetik edo gaztetxo batek eskatzen zigunean, mesedez nire gurasoekin hitz egin, hurbiltzen ikusi dugu norbaitek entzun nahi ez duenean ezin dela ezer egin. Orduan, ez baldin badatoz gure gana, nolabait aholku bila, guk ezin dugu lanik egin. Are gehiago, legez kontrakoa da guk adintzikikoekin esku hartzerik egitea, ezin dugu ezer egin. Orduan hor, babes falta ikaragarria dago gizartearen aldetik, eta horregatik ezaten nuen gizarte zerbitzuetan ere prestakuntza behar dela, profesional hauek prestatu behar dira, baina topatzen dugu askotan, ideologia dala eta horren kontra daudela, ez dute sinesten, eta laguntza ezkezoaz eta azkenean okerragoa da, orduan asko falta da alde horretatik, informazio asko zabaldu behar da, hezkuntza falta da. Askotan agian alde batera uzten da eskubide bat ez ari garela? Ba, ez bakarrik eskubide bat, baizik eta errealitate bat dela. Errealitate bat dela nahiz eta gu ezin ikusi, hor dago, beti egon da, historikoki, kultura guztietan, gara historiko guztietan, eta beti egongo da. Orduan, nahiz eta guk ukatu, hor dago, eta hor egongo da. Gure teoriarekin bat, ez baldin badator errealitatea, ezin dugu errealitatea aldatu, gure teoria aldatu beharko dugu, baina batzuetan itxutu egiten gara, eta nolabait jarraitzen dute adierazpen oso oinarririk gabekoak egiten, ez dakit, gurasoek bultzatzen dutela, gero errealitatean ikusten duzuna da guraso jarri ditugula oztopo gehienak, inork ez duelako onartu nahi, eta gu akonpainatu beti ukatu izan dugu lehenengo, beti, denek. Orduan, ikusten duzu errealitate hori ez dela, edo batez ere asko zabaltzen nahi dena da,
identitatearen kontu bat, transexualitatearen errealitatea nahastea arauaren kontra doazen genero adierazpenekin, ez? Bi errealitate horiek nahastea, eta ez daukate zerikusirik. Gupa ditugu gainera errealitate hori biak uztartzen dituztenak, ez? Adibidez, bulbadu mutiko bat, soinekoak ustoko dituenak, baina mutila dena, bera badaki mutila dela eta hola adierazten du, baina panpinak eta soinekoak gustoko ditu, ez? Hau da, ez dira gauza bera, batzuetan egia da adieraziko dituzten estereotipoak hartuko dituztela euren burua ikusgarri egiteko, ez? Eta orduan pixka bat markatu egiten direla estereotipo horiek, baina gauza bat da adierazpena, beste gauza da identitatea, ez? Eta nolabait ez jakintzak, ez jakiteak bultzatzen gaitu gezurroiek sinestera, ez? Feminismoa ere zatikatzen duen gaia dela esan daiteke, bada dioenik emakumeak ezabatu nahi dituela mugimenduak. Zer esango zenuke? Bueno, nik uste dute historian zehar beti egon direla horrelako mugimenduak, ez? Hasiera batean bakarrik emakume zuriei zegokien eta klase zehatz batekoei zegozkien eskubideak, gero garai batean ere nolabait lesbianak baztertu nahi izan zituzten. Bueno, hau nik nuke esango feminismoa denik, ze feminismoaren oinarrian ez dago inor baztertzea, esango nuke, bueno, nolabait nazismo mota bat dela, oinarririk gabeko zeozer, ze emakume transexualak beti egon dira hor, gaina beti egon dira feminismoan, eta orain arte inor ez da desagertu, ez? Erregistroan datu bat aldatzeak ez du egingo emakume batek bizitzea ala ez bizidan bezala. Hau da, bere karnetean ez du jarriko, baina bera biziko da berdin biziden bezala, ez? Honelako legeak onartu izan dira, adibidez Argentinan duela 10 urte, baina, bueno, 20 piku estatu edo nazioetan onartuak izan dira, eta ez da zer gertatu. Orduan, begiratzea besterik ez dugu, ez? Beste leku batzuetan gertatu da, ez. Are gehiago, erkidego, 13 erkidegotan dago autodeterminazio eskubidea onartuta legetan. Besteak beste, Hego Euskal Herri, hau da, Nafarroko erkidegoan eta Euskal Autonomia erkidegoa. Autodeterminazio onartuta dago, ez da inor desagertu. Nolabait, ze aldaketa ekarriko luke dokumentazio aldatu ahal izatea estatu mailan. Zero, ze badaude aldatzen, gainera, berez, orduan, zertan dago hori oinarrituta? Errealitatean ez bada gertatu horrelako baldintzak emon direnean, zer gertatuko zan ezberdin, ez? Adingabeekin egiten duzuelan, baina azterakoan ere badira oztopoak, ala diote datuek, esaterako langabezia tasa oso altua da, pertsona transexualen artean, baina batez ere emakume transexualen artean, ez? Zeren isla da hori? Bueno, guk zorionez ikusten dugu oraintxe bertan une historiko oso garrantzitsu batean gaude, lehendabiziko belaunaldia da, pertsona transexualen lehendabiziko belaunaldia txikitatik benetan den bezala bizitzeko aukera dokana. Eta orduan, buelta emoten ari zaio joera horri, gaur egun gure gazteak badaude ikasketak aurrera ateratzen, lana topatzen, pixka bat pertsona transexualen beste belaunaldi batzuek izan ez dituzten aukerak badituzte, babes hori eukidutelako inguruan eta legeak badituztelako eta gizartearen babesa bebai, eta buelta moten ari zaio. Zoritzarrez, orain arte beste belaunaldi batzuek ezin izan dute ikasi, askotan etxetik bota izan dituzte, marginalizazio hori jaso izan dute kolektibo vulnerable bezala, zenbait neurri behar dituzte, aurrera atera alizateko, baina ikusten duguna beste alde batetik da, batez ere emakumeei dagokie. Eta guk ere ikusten ditugu aurrera doazen enean, gero eta oztopo gehiago dituztela gure neska eta emakumeak mutiko eta gizonen aldean, nolabait patriarkatua hor dagoela. Eta hori ikusten dugu adibidez, gure neskek dituzten beldurretan ligatzerakoan. Eta gure mutilek ez dituzte. Eta nolabait batzuetan euren gorputza vaginoplastia bat egitera bultzatuko dituena, naiz eta euren gorputzaekin arazorik ez izan. Baina
beldur horrekin ezin dutelako bizi. Edo, ligatxoerakoan arriskuak hartzen dituztelako. Orduan, hor ere, ni kriston pena ematen dit, zelan gizarte patriarkalak bultzatzen dituen zenbait neurri hartzera ezinezkoa dalako horrela bizitzea. Orduan, zenbat daukagon aldatzeko, eta gainera oso polita da eurei entzutea. Ze transituak emoten direnean, nagusitxoagoak direnean, bizi ahal izan dute, modu batean ikusiak edo irakurriak izan da, eta gero aldaketa egiten dute, eta zelan sumatzen duten gizartearen begirada, ze ezberdina den neska edo mutil bat ikusten denean, ez? Orduan, horrek ere hausnarketarako bidea ematen digu. Translega epatu dugu hasieran, ez? Madrilen atzera pausoak dituen hori, arrabatsa sortu duena, ez da bai da publikoan bete-betean sartu dena, testu inguru hori, dena den izana, nola ikusten duzue gai aurrera pausoak bai eskortasunerako tartea daukazue, eta bestalde ere lege hori ez atzera ez aurrera egiteko beldur zarete? Bai, seguruenik bertan bera geratuko da, ez da nik uste dute. Nire kasuan esango nuke, hobe, zan dut, gaur egun dagoen bezala kontuan izan da, horrela aterako bada, nik sentitzen dut 18 urtetik aurrera dituzten pertsonentza, baina guretzako atzera pauso ikaragarria izango litzateke, eta horrela behintzat, ni nahiago nuke aurrera ez ateratzea, ez? Lehendabizi, moztu zizkigutelako artikulu guztiak, kanpoan geratu ziren gauza gehienak, eta erregistrari dagokiona baino zuten sartu, eta orain hori ere mutilatu egingo dute, orduan, hainbeste zalaparta gero esertarako bez, bai, atzera pausua izango litzateke pertsona helduentzat, ze oraindik ere aurkeztu beharko zuten txosten psikiatriko bat osasun mundu erakundeak existitzen ez dela esan duen gaixotasun baten agiria, eta beste alde batetik bai ala bai behartzen duelako jendea hormonatzera. 2 urtez gutxienez dokumentazioa aldatu ahal izateko, eta hori argi eta garbi giza eskubideen aurkakoa da, ez? Orduan, hori gaur egun 2012 urtean oraindik indarrean egotea, iruditzen zait guztiz anakronikoa. Orduan asko sentituko nuke alde horretatik, baina ezin duguna arautu edo ezin duguna onartu da gaur egun txikitatik lortzen diren aurrera pauso horiek izena eta sexu aipamena aldatu ahal izatea euren dokumentazioan, bapatean legez atzeratu behar izatea 16 urtera arte, ez? Hori guretzako onartezina izango litzateke. Bea Zeber, naizen elkarteko bozeramailea, eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Hurrengon arte. Zidazu bide berri bat egiten zure alboan jarrita. Bizipoza elkartea bea da gaur egun 35 elkartez osatutako elkarte bat. Elkarte guztiak dira, izaera bereziko gaiak lantzen dituztenak, eta oraindik ere betegabeko eskubideak ere badituzten elkarteak, eta haur eta familiek osatutakoak. Denok elkartuta gaude, dugu elkarrekin, guztiontzat beharko luken herri inklusibo bat, eraikitzen ari gehala euskeratikan eta euskarak. Hori da Bizipoza elkartea bera. Juneren egoak 2013 urtean sortu egin zen, gure inguruko lagun, familia laguna dana, alaba hil zitzaielako minbizia askota. Orduan, bere familiak zer egin zuen, elkarte bat sortu. Zertarako dolua edo gaixotasun bat pasatzen ari diren familiei laguntza emateko. Batzutan, estamentuek edo ez dira heltzen behar guztiei, eta horregatik jarri ginen martxan. Datorren urtean 10 urte beteko ditugu. Da proiektu oso berezia, oso hunkigarria, voluntarioz osatutako proiektua da, eta horrela jarraitzen dugu. Espero dugu hain beharrezkoa ez izatea. Horrek esan nahi du behar guztiak osatuta daudela, baina momentuz horrela jarraituko dugu. Mundu berri bat guztiontzat proiektua, kantu eta bideoklipen proiektua da, aurten 3. edizioa martxan jarri dugu. Elkarte guztiek aurten sortuak izango dituzte bere kantua eta bere bideoklipa. Orduan Bizipozan komunitate oso batzen gea, eta proiektu zehatz honetan ere elkarlana da nagusi. Elkarteak eta euskal sortzaileen artekoa. Hau da, elkartasuna eta kulturaren arteko elkarlan bat da. Orduan prozesu guzti hau ere, elkarteak, sortzaileak denok eskutikan egiten dugu,
Eta, zehazki juneren egoaken kasuan, erabakitzen dugu batea, eta gero, nola ez, letragilea kasu honetan miren artetxe da, letra sortzeko elkartearekin da, harreman zuzena izan behar duna. Orduan bide horretan, letragileak ere elkartearekin harreman du, hortikan sortu, ezkenean elkarrekin egitea. Beti bizipozaz fidatzen gara. Guretzako da lujo bat egotea bizipoza. Egun guk nahi genuen parte hartu proiektu eder eta erraldoi honetan. Orduan, naturaltasunarekin egiten degula alan, guk beti esaten dugu, egal egiten dugu, laguntzen dugu bakoitzean. Juneren magia jarraitzen dula gurekin, eta simbolismo horrek oso ondo isladatzen duen guretzako zer dan Juneren egoak elkartea ere. Orduan, egan hitza, gurekin dago. Bizipoza da, elkartasuna, elkarlana, komunidade bat, hizkuntza, pertsonak, familiak, elkarteak, eta esan bezala komunidade oso bat, Bakarrik ez zaudela sentitzea. Gure leloa da, Eduardo Galeanoren hitz bat. Jende txiki askok, leku txikietan, gauza txikiak egiten, mundu alda dezaketa. Uste dut, bizipozan gaudeno guztiok, daukagula sentimendu hori edo ardatza edo helburua. Eta nik ere pentsatzen dut, gauza txikiekin aldaketa handiak egin daitezkela. Eta hori gure esku dagoela, nola baita esateko. Eta ni,